Entzun duzu oihu hori? Bai, irrintzi bat da. Munduko beste deiadar batzuen antzekoa eta aldi berean oso bertakoa. Euskaldunontzat, alaitasunaren adierazpide gorena da irrintzia. Batzen gaituen poz leherketa indartsua. Bakoitzak berea du, baina erraietatik ateratzen denean, mina kanporatzeko ere balio du. Irrintziaren oihartzun urrunak antzinetik datoz. Mendietako euskal artzainek elkarrekin komunikatzeko erabiltzen zituzten garaietatik datoz. Bistan da, gaur arte iraun badu, belaunaldiz belaunaldi ondaria eta tradizioa transmititu duten irrintzilariei esker izan dela. Emakumezko irrintzilariei esker batez ere. Balda ez errederragorik irrintzi bati beste batekin erantzutea baino? EITB, gizarte transformazioan ekinean.